Bueno, ni heldutasunien ja. Gure txien sekul ez da berbain nire amak beste aizta bat eukala, da hil zala bombardaketan. Niak hortan az gaur egun liburuteriz dan lekuen, kale barri zen, orduen egon zala esposizio bat, bombardeoen inguruen, aizti gaze joan nintzen ikusten, eta han zerrenda bat agertu zen, hil zienak, izenak, eta han irakurri gendun, Feliciana, Arri eta Jaina, claro, abizen bi, haman bardine, izen bizan familiko edo, bueno, eske ostantzien, orduen etxea jo ginean, galde zen, eta, bueno, oso osorik ez euskun, aizti, aizti, sekul ez dozu ezer esan. Bueno, zer esango notzuen, hombre, aizta bat euko izen nule. Da orduen liburutzubetan erosi gendun, bai berentzako da bai bere aizta zaharrentzako, eta, bueno, holan entero ginen. Baina ez berak, ez bere nebarrebak sekule ez dozku esan aizta bat egoela, da dure egon hiltzala.